Ez dira garaionak Argentinako haragi ekoizleentzat. Abelaskuntza gainbera dator. Azken urteotan merkatu prezioek bera egin dute eta gaur egun errentagarriagoak diren soja soroek lurrak kendu diete behiei. Abelaskuntza nekazaritza sartzen ez den eremutara mugitu da. Azken urte hauetan nekazaritzak hazkunde handia izan du, soja batez ere. Liniers munduko abere merkaturik garrantzitsuena da. Hau baserria eta hiriaren arteko elkargunea da, ganaduzale eta haragi merkatariaren artekoa. Guk bisita egin genuen egunean, abere kiloko €1 baino pixat gehiago ordaindu zen, besterik ez. Txokor batzuk erosi ditugu, 340 kilokoak, oso onak, oso ondo gizenduak eta kalitatezko abereak dira. 3 peso kiloko ordaindu dugu. Se pagaron 3 pesos. Haragia da Argentinarren dietaren oinarria, 7 egunetatik 6etan okela jaten dute. Biztanle eta urteko 80 kilo inguru konsumitzen da. Bestetik jendeak okela auzoko harakinari erosten dio, konfidantza harengan jarria dute, supermerkatuan baino.